Gernika-Lumoko herria murgilduta dagoia da Gabon giroan. Joandako egunetan Gernika-Lumoko udalak Gabonetako argiteriaren pistea burutu du, argi berri batzuk aurkeztuz, eta Santa Luziako baselizan dagoen jaiotza inauguratu du ere. Egun berezi honei hasiera emateko herriko argiteria pizteko ekitaldia burutu dute Foru Plazan abenduaren 3an barikuan. Niretzako postasun antizieta zuek dano hemen ikustie. Honek gaur biztuten duzen argize emoten dozkule alaitasune eta batasune herri moduen danok batera haitxe, ama, haitxitxe, anuma, lagune, dano batera. Hau da niretzako edarrena, gereken dano batera egotik. Pasadan urtien, esan izen posible, geixoa gaitxik, COVID-19 gaitxik, ez dozku mitxik. Erton, de txokolate geroa ez da posible, baina txokolatezko barra txubedeku. Argizetan, geuze berriz edekuz. Esfera berdie, ikusko duzu hor plazan Domingo Alegrian, barruti pasetako moduen, dano, kaja zuri gorrize, da bizet Antramariko elizien argize biztuko dire. Ez da beste batzuk. Hau dana izen da posible elkarlanien dendan eta tabernan elkarti egaz. Bueno, ondo paseu, disfruteu eta zaindu, mesedez zaindu. Besarkan handi badan. Hurrengoko egunean, abenduaren 4an, Segundo Laeta Musika Eskola, Gaudeamus Korala, Kalapitaka Musika Eskola eta Andramari Koralaren laguntzarekin aurtengo berritasunetariko bat aurkeztu du udalak. Andramari Elizako argiteria hain zuzen ere. Hemen gauz, gure herrizek ekon, ogasun material antizinetarikoa baltzoan ikintzeko, Andramariko elizien. Arkitektura gotikoa eta renazentista estilo. Gaur hilabete, azaro gela hau, eguena, egon ginen Jesus Abadie eta Bizot, aztertzen, behitxuten Gabonetako argizek ipintzie eliziko fatxadak. Eta Bizot esan den duen, argizek biztukie ondo, bai, baina musikaz bada hobeto. Eta zuen danon laguntziegaz, hemen gauz, eta euserik ederrena, da dano batera alkartute dut. Eskerrik asko, danori hemen egotik gatzik, etorri zagielako. Muchas gracias a todos por estar aquí. Lo hemos pasado muy mal y estamos preocupados por esta nueva enfermedad, COVID-19. Pero yo os pido ilusión y alegría para vivir. Tenemos mucho futuro, mucho, todos juntos. Disfrutar y ser felices. Un fuerte abrazo a todos y por favor, cuidaros mucho. Eskerrik asko. Azkenik, igandean, abenduaren 5ean, Santa Luziako baselizaren ateak ireki dituzte bertan dagoen jaiotza berezia aurkezteko. Hemen gauz, Santa Luziako ernitxe baltzoan emintzeko, dakizunez da 16. mendekoa, da publikoa, ez da eliziena, udaletziena da, eta bebestute dau. Osea, ez da... La ermita de Santa Lucía es patrimonio del Camino de Santiago. Y entonces hay que poner en valor, porque esta es una joya que está aquí en el parque de... Es una joya que está aquí en el parque de Santa Lucía. Y empezamos en el año 2017, o sea, hoy en Bosturte, bueno, la urte va, bosgarren bider, jaiotza barroen imintzen. Hemen urtien, beti goten da dauz arratute, eta bertoko jaietan, San Lorenzo batan zabaltzen da, meza bat egoten da
Gero, hil honetan amairuen Santa Lucia horri histori guzti Manu daki ondo. Bueno, ni ona posik etortenaz, eta gero ganera, Manu dalez gure atezaina hemen, berake zabaldu eta zarratuten dugu ermitxie, jentik guztien, abendu guztien jaiotza hori, bateko da ben opari txikitzuek, zilengoan ganera, zuberte txarra, urtiek egin deizek, segiduen jeuzin da zaiztan bat aportute eta hemen dau. Manu, ganon izenien, eskerrik asko,